Jarraian, 2008 italau ikasturtean, Miguel Altunan garatu dugu proiektua aurkeztuko dizuegu. Zen ikusten dezuen bezala, Iris Boxaren integrazioa 4.0 fabrikazio aurreratuko tailerrean. Azalpenak hemengo gidoia jarraituko du. Lehen bizi ingo deguna da proiektua bea kokatu, bere testu ingurua. Ondoren azalduko dugu zein helburu zituen proiektuak, Horren ondoren, proiektuaren garapenari buruz azalpen batzuk, e, ze fasa izan ditu, no, nola evoluzionatu duen. E, Lagoaren puntuan, enpresarekiko lankidetza, bueno, enpresekiko pluralen itzin beharko zeren, eta batez ere marka erreferente nagusia laspiur bea da, e, bak, optika munduan e, soluzio desberdinak garatzeko ba, almen hori daukana, eta gaur egun bere filiala edo bueno, bere azpieturaren barrun dagon Solid Machine enpresak ere garrantzi handia izan du proiektu honetan. Guztia bazaldu ondoren, e, denbora bat eskainiko diogu batez ere ba makina ezagutzarari zeren eta bueno, proiektua nola garatu dugun jakitea ondo dago, baina nire ustez interesarriagoa da makina bea nola nola funtzionatzen duen o ideia bat bintzat eukitzea. Eta ondoren itxiera gisa ba, valorazio bat, ba proiektuari buruz, emaitzei buruz, eta aurkezpena horrekin bukatuko da. Bueno, guazen ari da. Bueno, Miguel Atunan aldetik, partaideak izan gara, Mikel Atxega, Eli Aranburu eta Eli Errarrasti irakasleak, eta gero gurekin batera, ba, protagonismoa izan dute enpresetako teknikarik, ba, guk botatako ideiak eta plasmatzeko garaian. E, esan behar, bueno, 2000 urtean sortu zen ideia e, irakasle batzun artean, ba, ikuste genuen oso ondo legokela ba, lau puntu osatzea metodologia soluzio erdi automatiko batekin, e, batez ere lortuko zuna fabrikatutako piezak, ba, pixko bat automatikoki e, lortzea emaitza batzuk eta hoiek ba, sistema digitalizatun parte bezala integratzea. Zer eskatzen genio makinari e, ba, une horretan? Bueno, e, alde batetik, ez garbi, berkatuan bazegoen, e, ba, merkatuan bat ba, ekipamentu bat edo soluzio bat guk neko genuken guztia beteko lukena, e, bueno, hor zaintza teknologiko lan bat egon hasiera batean, neko fuertea, eta, bueno, e, gauza da, ez genuela ba, guk neko genuken ezagarri kombinazio hori e, beteko zuen makina bat topatzea lortzen eh? Orduan, eh, ze zaugarri multzoa bete beharko luke ba alde batetik, tamaina txiki eta ertaineko errevoluzioko piezak eta pieza prismatikoa neurtzeko ahalmena izatea. Hoizan eskatzen ginuen lemiziko gauza. Bigarrena zan, ba, ikasle bakoitzak gero bere kabuz esekutatzeko bidea ba martzun, ba, norketa postu honek, eh, ba, programa edo errezeta jakin bat, e, eh, esekutatuz horri lotuta, bat txosten bat lortuko zen, eta gero txosten gain, baita CSV formatuko fitxategi bat, ikasleak egindako lanari asoziatuta geratzeko. Gero, bueno, eskatzen hasita, e, eh, hau etzan egin garrantzitsua baina, bueno, e, eh, programak edo ta errezetak sortzeak ez luke zaila izan behar, ba, pixka bat, irakasle talde ezberdinak autonomoak izateko ba, programa sortzeko garaian, eta azkenik baita hau bai garrantzitsua zela, ba tailerreko irakasleek ba ikasleen pieza zuzentzeko garaian erabiltzen dituzten txantillo joiek hoietako irizpideak kontuan hartuz kapaz izan behartzun bere kabuz e, egiteko e, sistema bea eta erregistroa usteko ba lortutako notarena edo pieza horren kasuan Bueno, enpresen lana zein izan dan, e, bueno, aipatu dugu garantizua izan dira Lazpior eta Solid Matching Vision, eta proiektuko lehen urtean ikustek gazteizko enpresarekin ere harreman interesgarria izan genuen, eta, bueno, bere potentziala eta lan egiteko e, esparrua ezagutua izan genuen, baina, bueno, kaso hontan, e, erabakiak hartzeko garaian, gure erabakia Lazpiorren bideti joan zen. Ondorengo bideoan, Irisbox, norketa postuaren azalpen tekniko labur bat egingo da. Elburua da, sarrera bezala balio dezala irisboxaren ondin orakoen ideia bat egiteko. Bueno, Irisboxa, ba, optika darabilkien norketa postu bat da, eta hor ikusten dugun ezkerreko estazio vertikala eta eskubiko eta eskubiko biraketa estazioa ba, bioiek dute ba, makinaren langunea makinaren ordenagailu nagusitik SMV sobarrea sartuko gea Solid Machine Vision ikustezun bezala eta bitartean azalpen gehiago eta bueno, hori guztia dago ba lente egokikin e, egokituta jarruarra ba kasontan lente telezentrikoa dira egin nahi diren neurketa mota hauentzako ba, egokiena direnak. Horkaz honetan, makina pensatuta dago, bai, pieza txikientzako eta baita ere tamaina ertainako piezak abarkatu izateko Ba, bueno, hori izan da, ba, lortu nahi zen neurketa rango orako, egokitu den zerbait. Sobarrak emengo itxura dauka, orain bertan erderazko moduan daukagu, eta, bueno, goiko barran hortik aukeratu godoko dugu ze programakinan egiten dugun, ze langilea ze modutan ze privilegiokin sartzen da lanera, adibidez, oain bertan operario bezala dago, honek esan nahi du, ba, programak esikutatzeko aukera izango dula bakarrik, baino baita ere, ba, editore privilegio sartzea aukiko dugu emendik. Ezkerretan daukagu, bisor de mensajes deitzen dana, eta baita ere, programak lantzen ari garenean, e, mezuetaz gain, ba, baita ere, programako zuaitza horrikusiko dugu, erdigunean, irudiekin zer daukana, baita ere, irudien gainean gero, ba, programak lantzerakoan bertan jardungo gara lanean, eta eskuinaldea dagona da, ba, aukera desberdinetarako sarrera. Ondoren egingo duguna da programa bat kargatu eta esekutatu. Ordu, ezkerreko ikon hortara joan da, aukeratzen dugu ba, ze programa erabili nahi dugun, ez, ze piezan hortu nahi dugun, eta kasu hontan aukeratu duguna da tutu dean itza. Eh, presto daukagu programa eta kasu hontan esekutatzeko zer egin behar dugu. Ba, ziklo izeneko eh, erlaitz erlaiz horretara joan behar dugu. Ziklo eban aurretik, fijatuko gea ea nola dagoen goiko mezua auto horren eskerretan dagona, eta kasontan ridi esateko, prez dagola. Hori bai, ez barruan, error mezuekiko ekiko ba genu. E, preparado edo ridin ordez, reseteatuko genuke, reset ikonoan. Beraz, esekutatu leike. Esekutatzeko, bizi identifikatzeko eskatzen digu, ordu ikasle bat izango bagina bezala jokatuko dugu. Ba. Mikel, 2000 06, amala, ba. gorko egunan identifikazia jarri diot ba, nere esekuzioa. Vale. Ok, imaten diogu, eta kasontaina mezu bat agertzen zait, hor esaten dit, e, ze estaziotan prestatuta dagoen lehenbiziko urratxa, ordun e, estazio vertikalea jartzeko eskatu dit, eta jarri orduko duko, pieza niko kei ema, ematerako noski pieza bertan euki behar dut, jarri eta toki egokian, eta esekutatu du, eta lortu du irudiori. Ezekutatu du, eta kasu hontan piezak eh, programak eduki gehiago dauka. Horregatik siguiente hori keinuka daukat play itxurako erlaitz horrekin. Horri emango nioke orain eta eskatuko ditena da urrengo posizionamendua nola izan behar duen. Orduan, pieza estazio vertikaletik hartu eta eramango nuke est biraketa estaziora. Une jakin honetan, programak esaten dize estaziora eraman eta baita ere azaltzen da posizion dion horretan bakuk e, eh, posizionamendu hori jarritako izena eta normalean izen horrekin programa esekutatzen duenari lagundu behar diogu ulertzen ze posteziotan jarri pieza. E, Kaso honetan, buruz bera jarri, jarri behar degula, hori da argitzen duna, eta egalak gainean. Ba, horrek esan nahi du, atzaparren gainean jarri behar hegalak. egalak. Ondo, bueno, siguiente bueno, hortan klikatu ondoren, ok ematen diogu mez, mezuaren hari, eta esekutatu egiten da. Kaso esekuzioan e, dena perdei barrun ateratzen ari denez, dena berde ikusten da. Zerbait gaizki balego, gorriz azaldu politzake, okei horren azpian, zekota da nutxe gindura. Ados, eta ikusten denez, siguiente horrein di kinuka. Hori da, beraz, e, irugarren fase bat esan nahi du falta zaiola piezari, sekuzioarekin e, bukatzeko, eta ordu egingo duguna da e, pieza askatu, e, mezuak eskatzen diten bezala pieza buruz gora jarri, kasuntan intu, intuizio gati, ba, atzaparren artean aratuta, jarri gara doski, mugitu ez adin, eta behilotuta Ok, eman, eta ejekutatu da neurketa, e, bukatuta da dago, pieza da eta di, zuzenean automatikoki txostena agertzen zait. E, PDF gaskurtzen du zubarrak, eta PDF honek, banik eskatutako kota guztien kontrola egiten du, eta baita ere, e, bueno, komentatzen ginen, e, Hau, hau dena prestatuta dago e, bal balorazio txantilloi baten bidez, zenbait kotari ba, balio bat emateko ba, piezaren nota izango denari begira, e, guzti hori personalizatu da bere garaia e, programa egitean, eta ben ikusten da, kasu hontan ikasleak ze maiz duen. E, ikusten denez, kota guztik beltzez daude, izan edu perdoi barron daudela, eta e, azkenen ponderazio bat egon hor, eta kalkulatzen da nota kasontan ikasle honek, ba pieza 10 bat ateladu. Demagun orain, e, egin nahi duguna dela bigarren pieza bat neurtu eta bigarren pieza hon ba bueno, prozedura berdina, noski, e, izena jarri, pieza identifikatu, kasontan P02 jarriko diot izena piezari, bigarrena delako. Eta bueno, bai nik nahi dutena ikustea da, ba kota baldin badago nola ikusiko dan. Orduan, kasontan, estazio vertikalean jarri de, jarriko dugu bizi, eskatzen digun bezala. Eta bueno, kasu egun bezala, ba estazio vertikalen irudi bakarra hartzen du, neiko dalako. Eta era berean ari garena neurtzen. Kasu hontan batez ere da alderik aldeko zulo hori. hori ezin dela birak biraketa estazioa nortu. Berez estazio vertikala pentsatuta dago pieza prismatiko neurtzeko. Baina e, bueno, azken finean ematen diguna da malgutasuna, eh, ba pieza piezatan, ba eraguzitako gauza nozteko. Kasu hontan ba, alderik aldeko zulo hori nortu izan dugu estazio bertikalai eskar. Zer gehiago, behin biraketa estazioan gaudenean, lehenu ez dugu aipatu, irudin mordo bat hartzen ditu ba, softwarrak, eh, horrik usten da, irudin eta zortzi, zor, bueno, segun nola konfiguratzen dugun birak estazioa, eta pixka bat nola jokatzen du ulertzeko, ba, interesgarria da esatea, ba, ni programatzeko garaian, esatea daukatela, ba, biraketa estazioan, hartzen ditu irudi guztioen artean, agian bakarra nahikoa da pieza txartzat emateko. Ba, azkenen hori da segun eta nola konfiguratzen dudan programa. Ne, oso zorrotza zo izan nahi bat, ba, onela ingo nuke. Ba, bakarra aski pieza txartzat emateko. Edo agian e, batazbesteko bategin eta batazbestekoa perdoi barrun baldin badago, ba, ontzat ematen da. Azkenen erabaki hori metrologon arabera izango dira eta bueno, gure kasun, irakasle bezala, Ba, ikastetxe baten, agian komilizegu bat jokatzea ez. Bueno, eta bigarren esekuzioa goztatuta, hor ikusten da nola kota bat perduizkan padagon, eta hori dela eta apuntu bat gutxi bat dauka diezauntan ikasleak. E, bueno, or, azkenen helburu azani, modula borrean ba, erakustea nola erabiltzen da makina. hau erabiltzaile gisa izango litzeke. Egi esan, azalpena osatzeko orain faltako litzatekena da, ba, ikustea pixka bat nola programatzen den eta hola, baina bueno, amar minutu ordu ordeneko arkezpen batean, ba, ez dago dena sartzerik. E, Oni buruzko kuriositatea baldin baukazue, ba, bueno, kontatatu gurekin edo agian e, baita jarriko dugu gure YouTube kanalean edo azalpen txiki bat, honela ja e, ideia zehatzagoa eukiko zue, ba, ze implikatzen duen makina honekin laniteak. Bueno, ba, e, bestela esan behar, ba, oso gustora gaudela proiektuak izandako emaitzakin, ambiziosoa izan baina bueno, e, bete dia eskakizunak eta espektatibak eta ez da gutxi. Ejan behar, e, proiektua oraindik dik evoluzionatzen jarraitzeko tandala, e, ba, alde batetik, e, ze hobetua badauka, e, txostena txosten adibidez, hobetu nahi dugu, e, orain txosten hori oinarrizko PDF bat ateratzen du, ba, e, pixka bat e, itxura zarkitua daukana, hori itxura hobetu nahi dugu, informazio gehiago batera dezala, perdoin muga, kaima gauza, e, gero e, taierreko sistema digital nagusi horren softwarean integratzea faltako zaigu zuzenean emaitzak bidaliz, bueno, azkenen gauzak erritmo bat armate, eta pixkanaka ba, ungo era hori dena lotzen eta lortzen. Hori da, beraz, ba, eskerik asko eta ondo izan.